Bueno, ez dakit, berez izan dugun, azkenean ez dira aukera garbirik egon partiduan, baina talde bat egon bada garaipenaren bila joan dela gu izan gara, ez? Uste dut, bigarren zatian arriskuak hartu ditugunak, futbola jarri dugunak, erasora joan garenak eta partido irabaztera joan garenak gu izan gara, ez? Eurak atzean sartu dira, hor talde hona dia defenditzen, baina nik uste taldeak egin duen alegina, ikusita ze arerioa zegoen, behintzat taldeak egin du irabazteagatik, eta ezin diogu ezer esan gaur jokalariei, ze esfortzu oso handia egin dute, ez? Bai, nire ustez lehenengo zatia oso berdindua izan da, eurak saiatzen ziren ritmoa gelditzen, eta guk ez genuen ritmorik hartzen, kostatu zaigu, nahiz eta gol bat hortxe egon, jokoz kanpo berriro ere pixka bategatik kendu digute gola, eta gero nire ustez bigarren zatian, eura baino askoz gehiago izan gara, eura baino hobeto jokatu dugu, eura baino asmoa, behintzat asmoa handiagoa eduki dugu partiduaren bila juteko, eta, zaila izan da, eduki ditugu aukera pare bat, baina, azkenean konforme taldeak egindako lanarekin, ez? Irabaztean egin duen, hori ikusi da bigarren zatian, ez? Ez gaude pozik ez dugulako irabazi, batez ere talde bat egon bada garaipenaren bila joan dana eta saiatu dena futbolea jokatzen eta erasora juten gu izan gara. Eta, eurak ondo defenditu dute, punto bat bakoitzarentzat eta, beste baten izango da.